Zu Igor, autobusean zoazela, Maialen zure ondokoa telefono zizketan hasi da. Bikotekideak jo egiten duela eta gehiago ezin duela esanaz jardun da. Negarrez hasi eta moztu duen arte. Musuzapia eskaini diozu. Zu hasita Igor, 3 bertso, 10 txikian. Beraz behin izan zena, egizko maitasun, bihurtu da ez bero, ta ez etorkizun. Negarrari zapiaz, diot gaur erantzun, eta denerako prest, nengoke ni entzun, malko oiek benetan lehortu ditzazun. Laguna bihurtu zait, maitale ez putre, nire begi ertzetan malkoak itute. Musu zapia ematen araze jardute, zapia hartzen dizut, keinu horren truke, eta musua ere eskertuko nuke. Beraz eskatu eta eman da aski du, mundu ontan berdintxu gabiltza betigu. Bakarrik sentitzea oi dugu deskuidu, etzara beti izango zu bere gatibu, hortik irten liteke neu nauzu testigu. Zuk ere pasatuak, egunik beltzenak, ez dakit berdinak, ote garen denak. Orain mine ematen dit, senarran izenak, eninduen maitatu, maitale etzenak, ta odolik gabeak, zauririk latzenak. Zauri oientzat eman, dizut lehen zapia, konpartitua baitut zure lubakia. Azaldu nahi nizuke ondo zergatia, neure arreba izan zen behin ikaratia. Nahi baduzu hartzazu bere zenbakia.
eskertuko dizut, ta zuri hori zor, ia leuntzen didan, nere hainbat minsor. Telefonoz nenbilen, ez da ria idor, zuk entzutea behar bainuen derrigor. Telefonoz bestalde, etzegoen